egia da, ba, historikoki emakumea arduratu dela zaintza lanetaz, eta erraza saltzeko ba, zaintza lanei ez jakie duten balioa eman, naiz eta funtsezkoak izan zaintza lan guzti horiek ba, ez dakit gizarte bat aurrera joateko, ba, egia da zaintza lan horiei ez jakiela ba, behar duten edo duten garrantzia ematen. Bestalde batetik ba, lan produktiboari bai, ez? Eta hor daude ba, bi arlo horiek, ez? Balioaren aldetik edo ez jaki balio berbera ematen eta zentzu horretan bueno, ba oraindik bidea dago ba hori zaintza lan horiei balioa bai. Duten balioa emateko erdian kokatzeko gure gizarteak aurrera egin ahal izateko.